Bueno, a ver, burukita honetan galdetzen digute. Jakin da, 30 gaztetatik 15ek roka gustatzen zaiela etortu dutela eta 13 bakaia musikaren aldekoak direla, orduan daukagu. Rock musika hemen adierazita, Hau da, 30 gazte dauz honen barruan. Hoitatik 15ek dauke gustoko roka eta beraz dauz hemen barruan, vale? Urdinean. 13 bakaiau musikaren aldekoa dira, 13 horiek badaoz La Rosa honetan, vale? Ezaten dabe, hoitatik 6 gustatzen zaiela gauza biak. Bai roka eta bai bakaiau, orduan 6 hemen daoz. Rokaren gustoko daukenak 15 badira eta 15 hoitatik 6 ere gustatzen bada zaie bakaiau, ba bakaiaua gustatzen ez zaienak zenbat izango dira? Ba, 15ken 6, hemen egongo dira 9. Vale? Eta bakaiau artekuak, hau da, 13 hauetatik 6 gustatzen zaie roka bebai. Beraz, zenbat dauz roka ez daukenak gustoko? Ba, 13ken 7, 6. Horrek esan nahi dau, edo roka, edo bakaiaua, edo biak, hemen barruan daudenak dira 9 gehi 6 15 gehi 7 22. Orduan ditugu 22 gazte edo roka, edo bakaiau, edo biak. Orduan, zenbatek ez dituzte gotoko ez bata ez das bestea. Ba, 30 horietatik, bai, kenketa ingo du. Hemen barruan dauden 22 horiek, ipini. Zenbat egoten dau? Ba, 8. Orduan, erantzuna? Ba, 8 gaztek ez dituzte gogoko ez bata ez bestea.